Bueno, horrelako sarraskiak gertatzen direnean, ez? Eta holako kopuru handitan akabatzen dutenean jendea, ba horrelako irudiek hunkitu egiten gaituzte, ez? Eta normala da jendea ba amorruz ateratzeak kalera eta ateratzeko grina hori edukitzea. Ez. Eta eskertzekoa da, baina horrek ez du ezer konpontzen, ez? Irralgo administrazioak, Irralgo gobernuak eta Irralgo gobernuari sostengua babesa ematen dion populazio hori guztia aretzen inkestaren arabera gobernuari babes osoa ematen dion populazio horrek ez du iritzi aldatuko guk manifestazioak egiten ditugunik, ez? Egun batetik bestera ez dute argia ikusiko eta ez dituzte aldaraziko politikak, ez? Baina helduko da momentu bat non behartuta sentitzen diren politika horiek aldatzera, ez? Gauza bera gertatu zen Hego Afrikan apartheidarekin, ez? Heldu zen momentu bat, non, inflexio puntu bat, non Hego Afrikako gobernuak ikusi zuen bere burua behartuta apartheid legea Hori eraldatzeko. lortzeko Bide bakarrek gaur egun, biderik zilegiena eta biderik eraginkorrena da boikota, ez? Boikotaren bitartez, boikotaren estrategiak erakutsi zuen garai batean eraginkorra izan zela Hego Afrikako kasuan eta gaur ere, ari da apurka-apurka erakusten, bide eraginkorra dela eta zilegia dela presioa egiteko enpresei, arlo ekonomikoan, eragile akademikoei, kirol arloko, kultura arloko eragileei, gobernuei, harik eta egunen baten ezer oso egingo zaien enpresei irralekiko harremanak izatea, ez? Helduko da momentu bat, eta hala gertatu behar da, non Europako edo mundu osoko enpresei ez zaien ateragarria aterako irralekiko harreman komertzialak edukitzea, nolabait kalte egingo die euren irudi korporatiboei, kalte egingo dio harreman komertzial horiek, kalte egingo dio euren irudiari eta nolabait irralekiko harreman komertzialak izatea eta babes diplomatikoa ematea izango da zerbait lotsagarria, ez?